61 koronavirus kasu Nafarroan 24 ordutan bikoiztu dira kopuruak. 1.500 lagunera mugatu ditu gobernuak mota guztietako ekitaldiak, kirol hitzorduak eta xabierraldia ere bertan behera geratu da. Nafarroko gobernua agente ekonomiko eta sozialekin lanean ari da koronavirusaren aurreko neurriak hartzeko. 121 errepide nazionalean kamioientzako bide saria jarriko du foru gobernuak. Nafarroko gobernuak ez du baimenik emango tabernetan apustu makina berriak jartzeko. Hogeita lau ordutan bikoiztu dira koronavirus kasuak Nafarroan. 61 dira une honetan. 8 pertsona daude Nafarroko ospitalgunean, horietatik 2 zainketa bereziko unitatean, 5 uterako Reina Sofia ospitalean eta 1 klinika unibertsitarioko unitate berezian, beste 57 paziente etxez etxeko jarraipena jasotzen ari dira. Nafarroko osasun departamentua etengabe ari da koronavirusari buruzko datuak eguneratzen eta gobernuak gertutik jarraitzen du gaitzaren eboluzioa hartu beharreko neurriak erabakitzeko. Momentuz, kasuz kasu, deialdi ari dira kirol lehiaketa, kontzertu edota ekimen jendetsua bertan bera uzteko erabakiak hartzen. Nafarroko gobernuak honetan ez du eskolarik ixteko asmorik. Nafarroko egoera ez baita Araba, Madril edota Errioxako bezalako azaldu du Santos Indurain osasun kontseilariak. Koronavirusaren krisialdiak biderkatu ditu 112 larrialdi zerbitzuetan jasotzen ari diren deiak. Arreta ez saturatzeko beste telefono zenbaki bat martxan jarri du osasun departamentuak kezka eta zalantza orokorrak argitzeko. Koronavirus izan dezaketen personek sintomak dituztelako osasun etxera eta ospitalera joan aintzinetik 112 telefono zenbakira deitu behar dute arreta eskatzeko. Arrisku zonaldetan izandakoek edota COVID-19 virusarekin kutsatutako beste personaren batekin egondakoek erabili behar dute 112 telefono zenbakia. Bestelako zalantzak eta kezkak argitzeko 948 290 290 telefono zenbakia erabiltzea gomendatzen da. Larrialdietako linea zabalik eta saturatu gabea uzteko. Nafarroko gobernuak Santos Indurain osasun kontseilariaren bidez foru agindu bat eman du koronavirusaren hedapena geldiarazteko irizpide eta jarraibidekin. Datozen 15 egunetan foru komunitatean egingo diren kirol, gizarte, kultura, aisia eta zezen ekitaldietan gerta daiteken publikoaren konzentrazioaren ondorioz. Zehazki martxoaren 11ako foru aginduak 4 kasuren inguruko jarraibidea jasotzen ditu. Hala, gune itxietan egindako ekitaldiak atzeratzeko erabakia berresten du. Goiko eta alboko itxitura duten karpak edo antzekoak barne. Baldin eta euste eremua indartutzat jotako eremuetatik Madril, Gasteiz, Bastide, Araba, Berrioxa eta Miranda de Ebro Burgosen etorritako jendea edo parte hartzaileak datozela uste bada. Bestalde, gune itxietan egiten diren ekitaldiak, non ez den aurreikusten jende edo parte hartzaile asko etorriko denik, euste eremu indartuko gunetatik edukieraren 2 herenera mugatuko dira. 1.500 personarekin gehienez ere. Espazio irekietan jende elkartzeari dagokionez, foru aginduak zehazten du 1.500 persona baino gehiago ez badaude egin ahal izango direla. Azkenik estatuko eta nazioarteko kirol ekitaldiei dagokionez, osasun, konsumo eta gizarte ongizateko ministerioak ezarritako prebentzio neurri jarraituko zaie. Foru aginduak 15 egun naturaleko indarraldi ezartzen dira jarraibide horiei, irizpide epidemiologikoen arabera hartzen diren kasuen edo bestelako neurrien bilakaeraren arabera elkarren segidan adosten diren luzapenen kalterik gabe. Jarraibide horiek osasun sistema nazionalaren lurralde arteko kontseiluan hartutako gomendioi jarraiki onartu dira. Osasun ministerioak eta autonomia erkidegoetako osasun sailek osatzen dute kontseilu hori. Bestalde, Nafarroko Kirol Institutuak koronavirusaren egungo egoera kontuan hartuta eta Nafarroko kirol jokoen ezaugarriak kontuan hartuta, federazioi jakinarazi die hurrengo 2 asteburuetan jokatu beharreko jardunaldiei dagozkion lehiaketa eta jarduera guztiak atzeratzen direla. Nafarroko kirol jokoak
Programaren parte dira. Programa horretan 11 eta 18 urte bitarteko 22.000 eskola kirolarik baino gehiagok parte hartzen dute 36 modalitatetan, eta lehiaketa horiek foru erkidego osoan egiten dira. Gobernuak onartutako neurriak direla eta, hau da, 1.500 pertsona baino gehiago gune iriketan ibiltzea, Iruña eta Tuterako artzapez pikutzak erabaki du Xabierraldiaren ospakizuna beste data batera atzeratzea, datorren udaberrian, beti ere osasun baldintzek ahalbidetzen badute. Artzapez pikutzak bere ohar baten bidez jakinarazi duenez. Meza batzuk mantenduko ditu Xabierren norbaitek gerturatuko balitz. Nafarroko Gobernuko Ekonomia eta Ogasun eta Garapen Ekonomiko eta Enpresarialeko departamentuak harremanetan dauden Nafarroko agente ekonomiko eta sozialekin, koronabirusaren izurritearen aurrean, sektore guztiak babesteko une bakoitzean beharrezkoak diren neurriak partekatzeko eta jorratzen joateko. Ezbehar eta hila pilatzen ari dira 121 errepide nazionalean Iruña eta Irun artean eta inguruko herrien eskariari erantzunez, Nafarroko Gobernua neurri irmoak hartzen hasi da. Iragarri du kamioientzako bidesari bat jarriko duela. Horren bidez, kamioilariek bide hori saihestea dute helburu. Beste errepide batzuetatik egitea, Nafarroa eta Gipuzko arteko bidea. A15 autobidea da aukera bat. Istripu kopuru handia ikusita errepidea igarotzen den inguruko 29 udalek kamioien zirkulazioa mugatzeko eskatu zuten. Atzo Gobernuko ordezkariek bilera bat izan zuten garraiolari elkartekin eta bertan eman zieten erabakiaren berri. Batetik bileran, garraiolariei azaldu zieten bide segurtasunarekin lotutako erabakia dela, errepideak ezbehar kopuru handia baitu. Bestetik Gobernuak nabarmendu zuen bidesaria jartzearen ildoa bultzatzen ari dela Europako Batasuna. Gobernuak gaineratu zuen tren bidezko garraia sendotu nahi dutela. Bidesaria ez da Nafarroko Gobernuak 121 errepidean hartutako duen neurri bakarra, besteak beste erabaki du aurreratzeak mugatu egingo dituela, leku gutxiagotan aurreratu ahalko direla gainerako ibilgailuak. Kontrola ere areagotuko dute. Espainiako trafiko zuzendaritzari eskatu diote jar ditzala radar gehiago bati bat 2 errepide zatitan. Ezkabako tuneletik Burutain artekoan eta Beratik Endarlazara artekoan, istripu gehien duten eremuak baitira. Gainera, Nafarroko Foruzaingoak kontrol gehiago jarriko ditu 2018an. 1.193 kontrol egin zituen eta iaz 1.452. Errepidean bertan ere hobekuntzak egingo dituzte, leku batzutan asfalto aldatuta, bide seinaleak berrituta edo margotutako marren zabalera handituta. 121 errepiderako asmo handiagoak ere agertu ditu Gobernuak. Errepide osoa 2+1 motakoa izatea nahi du, alegia norabide bakoitzan bide bat izango lukete eta tarteka 2. Horrek modua jarriko luke aurreratzeak egiteko aurkako norabideko errailean sartu gabe. Gobernuaren esanetan horrekin nabarmen gutxituko litzateke ezbehar kopurua. Garraiolari autonomoen 3 sindikatuak neurri irmo gaitzetsi du, bidesariak ez dira disuasio neurri bat. N1 errepidean frogatu den bezala baizik eta garraiolariek azpiegiturak berrordaintzeko modu bat. Hiruren arabera horrela ez dira ezbeharren datuak hobetuko eta tren garraioa bultzatzeko argudio aitzakia baino ez da. Inbertsio eskasa eta kalitatezko garraio publikoa bultzatu ez izana ezkutatzeko. Hiruren ustez zentzugabekeria da ez zehaztea bidesariak zer kostu izango duen herritarrentzat eta garraiolarientzat. Hiruren ustez errepideak zerga bidez ordaindu beharko lirateke. Gobernuak luzatu egin du urrian onartutako neurria zeinaren arabera 6 hilabetez eten zuen apustu etxe, joko areto eta bingo berriak zabaltzeko baimena. Etenaldiak 2020ko uztailaren 3 arte iraunen du. Edo Nafarroko Gobernua jorratzen ari den jokoaren foru legearen aldaketa indarrean jarri arte. Adierazitako data baino lehen gertatuko balitz. Era berean, luzapenaren ondorioz ez da onartuko baimenaren bideragarritasunari buruzko aurretiazko konsultetarako eskaririk. Ez ere foru erkidegoko tabernetan, kafetegietan, kafe antzokietan, apustu eta joko aretoetan.
bingoetan eta kasinoetan joko eta apustu makina jartzeko eskaririk. Jadanik mota hortako makinak dituzten joko aretoek zein ostalaritzakoek aukera izanen dute hoiek berritzeko. Matxura gertatuz gero edo makina gaurkotzeko beharra izanez gero, baina ez da baimenik emanen makina gehiago instalatzeko. Gaur egun 1627 joko makina eta 1089 apustu makina daude baimendurik Nafarroko ostalaritza aretoetan. Gobernuak aurrekontuen foru legearen testu artikulatuan sartu ditu berrikuntza horiek abenduaren 14ko foru legeari erantzitako xedapen iragankor bat barne. Lege hori indarrean dago oraindik eta gobernua hura aldatzeko lanean dihardu gaur egun. Sektorearen eta haren modalitate berrien zabalkundeak Nafarroko gizartean eragindako kezka dela eta iragan urrian foru gobernuak departamentu arteko lantalde bat sortu zuen. Nafarroan jokoa arautzen duen araudia aldatzeko eta gaur egungo egoerara eta negozio molde berrietara eta jokatzeko aukera berrietara egokitzeko. Lantalde horretan daude lehendakaritzako, berdintasuneko, funtzio publikoko eta barneko departamentua, ekonomia eta ogasunekoa, hezkuntzakoa, eskubide sozialetakoa, osasunekoa eta kultura eta kirolekoa, ahalik eta ikuspuntu gehien bateratzeko asmoz. Gobernuaren asmoa alde guztien interesak babestuko dituzten neurri orokorrak hartzea da, enpresa askatasunaren esparruaren barnean, baita osasun publikoarekin zerikusia duten eskubideen defensarena ere. Bereziki landu nahi dira ludopatiaren prebentzioa eta adingabekoen eta gizatalde zaurgarrienen babesa. Foru gobernua egiten ari den analisiaren ondorioak aintzat izanik baimen kopurua mugatzeko neurriak hartzeko aukera aztertzen ali izanen da. Nafarroko gobernuaren xedea araudi homogeneo eta orekatua ezartzea da, zeinan alde guztien eskubideak babestuko diren, segurtasun juridikoko printzipioaren onerako eta interes publikoa lehen etxirik. Gobernuaren aburuz analisia eta araudi aldaketa gauzatzen diren bitartean, ezinbestekoa da apustu etxe joko areto eta bingoak irekitzeko baimen ematea etetea. Baitere mota hortako makinak ostalaritza lokaletan jartzekoak. Bestela egiteak sektorearen arrazionalizaziori eragingo lioke araudia berraztertzen lantzen eta aldatzen duen bitartean.